etxetan, Donostian nengola, Andra Marietan, Ikusimuela, herri hartako plaza, erdian zebilela, Manuelatxo dantzan. Kaixo, gordion. Zerbait Agitzon gitazu. Ano, jo, ze polita. Bai, gustau zaizu. Manuela. Bai. Bueno, ikusi dugu ez zela aktorea, kibolaldia berez, abezilaldia berez, nolatan. Bueno, egia erran aspaldi hasi nintzen, 15 urtekin hasi nintzen nola profesionalki edo kantatzen. Eta nik uste dut izan zela, txiki-txikitatik ikastolakin Nafarroako kantu txapelketara aurkezten ginelako. Eta beti aurkezten ginen nola taldetxo batian, baina bazeuden kategoria diferenteak, bazeuden taldean aurkezteko aukera, bikotean edo bakarka. Orduan, hasi nintzen taldean, gero ja, ikusten nuen ura gustatzen zitzaidala, hasi nintzen, urte batean aurkeztu nintzen bikotekako kategoria hortan. Eta horia ikusi nuen gustatzen zitzaidala, eta azkenik aurkeztu nintzen bakarka. Eta irabazi nuen, hurren urtean baita ere irabazi nuen helduen kategorian, eta, hor hasi nintzen deitu zidaten eganetik, egan taldetik. Bai, eta hor hasi nintzen, eta ordutik. Ze urteetan izan zen hori? 15 urte nituen, gaur egun 31, orain dela 16 urte. Idoia hogandik, Idoiakin. Efendi pasada. Bai. Idoia musuan. Hori eskuinak. Bueno, eta kantuz jarraitu hauetuk estitu irakaslea zera. Bai. Suposatzen den mojizteritza ikasi zenuela. Hau komentatzen zerretu beti esaten du pertsona bat ezagutzen daula gauza batengatik, baina ez zure kasuan irakaslea bazea eta nolatan. Bira, egila da baita ere, bai magisteritza ikasi nun, baina nenitulako gauzak oso argi ere zenekin zer ikasi nahi nun, garbi nuna zen ikasi nahi nula zeuzer musikakin erlazioa zeukana. Eta magisteritzen musikala ikasi nun. Baina gero oposaketak lehen hezkuntzako espezialitatean atera nituen, eta egia da gehiago gustatzen zaidala gaur egun lehen hezkuntzan tutore edo matematika, euskarak eta irakatsiz, musika erakustea baino, bai, eta ala ditzen naiz. Musika gehiago egitea ez, zure kasuan abestea. Bai. Eta, badakizun ezagutu zinturani. A ber. Kantua saioa. Nolatan kantua da. Horregatik dakizu abestu nuela, eman zuan Manuela. Ni, te lo juro, neagen. Osea. Nolatan, ez dakit, azkenean ibiltzen garelako salsa batean eta bestean, eta jendeak ezautzen zaitu, eta horra abeslariak behar zituzten, eta deitu zidaten, bai. Eta esperientzia dute, zezu, suposatzen bello taulatan edo holtzatan abestu dezula, baina hori plato batean. Etzen lehenengo aldia, ETB-en lan egiten una, bai abesten zeren lehen, gezurra. Ibili nintzen Eko izeneko saio batean, Euskal Kanturik onena izeneko saio batean, hor gero atera ziren diska batzuk, ibili direnak taberna guztietan, eta gero ibili nintzen bertze saio batean epaimai bezala, bigiran, zen... Bigira! Bai, ziren bikoteak kantatzera joaten zirenak eta ni nengon epaimaian.
eta orduan gero, hori kantuan gero izan zen, horren ondotik eta oso esperientzia polita, eta gainera hor ezaututako jendeakin harreman handia daukat batzuk oraindik, bai. Juan Pablo, Leire Tejada. Bai, Iñigo Perurenakin, Lagun handia da. Porque zuzabete, nire kantua asko lagundu ziren pertsonak. Zugete, zentzea urte batzuk, ez oso bebesak, lakosak komoizan. Eta denbora asko pasatzen du ordenagailuan. Eta gauzak egiten, etxeko lanak egiten, eta YouTubek abesti ezadatzeko jartzen du, de fondo kantuan saioa osoa entzuteko eta super gustoa. Eta esan duzu egan taldeak bilezinela eta nolatan edo zemuzko esperientzia. A ber, izan duzen eskola bat, niretzat. Azkenan 15 urte nituen, sartu nintzen teklista bezala, eta gero, joroak egiten dituen. Eta orduan igual nintzen konstiente, baina gerora amak erraten zidan, zeren egin genituen urte betian egin genituen 80 kontzertu, eta claro, ni oraindik eskolan nengon, DBH ikasten ari nintzen. Eta amak erraten zidan, jo, ez ditxo, nik bai ikusten zitudola gustora, baina bai nekatua baitare. Eta orduan igual nintzen konstiente, baina gaur egun konturatzen naiz, ostras, egila da, 15 urtekin, gainera kontzertu pila egiten dituen Bizkaian, ni Nafarrokoa naiz, eta honitzetan etxera letu orduko, pues ja egun argiz. Goizeko zortzetan. Bai, hori da. Eta igual egun hortan beretan ere, bertze emanaldi bat, edo 4 egun jarraian, 5 egun jarraian, eta izan duzen kriston eskola ikasi nolako pila bat, baina kriston lanare bai. Zegoetek egoa, pentsatuta zenuten, egoa lagun jotzea, eta eskotazia bosero zen, eta bekarragia da. Bai, erromeriak dire hori, ordu pila, bai. Eta zukenean lo egiteko orduak aldatu egiteko. Bai. Zakitu eta. Bai, ni oroitzen naiz udan, pasatu nula uda guzia lo egunez eta bizitza egiten gabe, zeren, klaro, kontzertuan neukan egunetan ere, nire ordutegia zegoen guztiz aldatua. Eta ni oroitzen naiz, hori 15 urtekin, nengola goizeko 3, goizeko 4 oraindik telebista ikusten. Bai, klaro, eske nire ordutegia zegoen guztiz aldatua. Ze lan pila egiten genuen udan, lan pila. Eta baina, hona hartu izan, Jose Mendizabal, aldaketa zagutzen. Hombre, bai. Jose Musual. Telebistatik, bai, jo, Eta hor komentatzen lo egiteko buruak egagak aldatzen zirela, eta hori nabaritzen zela, Bai. Eske azkenean zure gorputza dago guztiz aldatua. Nabera, operazioetu egon zea. Ez. Me lo he inventado. Egon nintzen La Vozen. Hola, compositora. Lasai. Bueno, ongi, egia da, jendeak galdetzen didala La Vozengatik izan balitz bezala niretzako, edo nik uste dut jendiari, ez dakit horrek arreta deitzen diola izugarri, ez? Niretzako izan duzen esperientzia bat gehiago, momentu horretan ETV-en nengon, kantuan, saioan, eta kantuaneko zuzendariak aipatu ziren, ez? Ez ditu badakizu horrek ere bosten egin nahi dutela programa bat, ez dakiz, zergatik ez zara orkesten. Zer orkestuko naiz ni, eta jo probatu, ez dakiz, eta animatu nindun, eta bueno, joan nintzen, eta egia da, hori dela mundu bat izugarri handia, bertan ikusten duzun jendia, badaude batzuk
zu bezala joan direnak horara probatzera eta ikustera hori zer den eta, baina bada bertze batzuk bizitzen dutenak izugarri ez, eta nabaritzen duzu tensio hori eta, bueno, bertze esperientzia bat, abitz polita eta... Eta kantuakin konparatuta, platoa handiagoa izan gutzak, impresioa agerriago, ez? Bai. Bueno, eske gainera diferentea da, ez? Kantuan azkenean zen saio bat, eta hura da gehiago txapelketa moduko zerbait, ez? Dituzu epaileak, publikoan dago jende askoz gehiago, ez? Eta, ni oroitzen naiz kantatzen hasi nintzenean, eta nire, orduan zegoen Rosario Flores giratu zenean, ni konturatu nintzen giratu zela mundu uzi hasi zela pangarrasika, ez, txalotzen eta, isiltasun handia, ez, tensio horrengatik, batean, kriston bulla, eta, telebistan agertu oso familikoak. Hori da, bai. Bueno, eta bakarka kantatzen duzu, edo talde bat daukazuela, zein da zuen gau egunko egoera abeslari edo musika munduan. Pues ari naiz bi proiektukin, ja martxan duguna bat Dama Beltzak izenekoa. Me suena. Bai. Nire bikoteak eta nik montatu dugun proiektua da, bera gitarrakin eta ni pianoakin eta kantatzen. Orduan da, Dama Beltzak izena jarri genion, azken batean delako errekonozimendu txiki bat, bortz emakumeri, sartu ditugu Ella Fitzgerald, Nina Simone, Roberta Flack, eta James eta Aretha Franklin. Orduan egiten duguna da pixko bat euren bizitza kontatu, eta gero bakoitzaren abesti batzuk kantatu horrela formato akustikoan eta goxua eta orduan alde batetik daukagu hori eta bertzalde ari naiz nire bakarkako lehendabiziko diskoa prestatzen, bai. Eta konten. Bai. Guain maiatzan sartuko gara estudioan, grabatuko ditugu 2 kanta, aurrerapen bezala eta gero udan ala saiago ni oporretan nagonean edo grabatuko dugu gainontzekoa. Eta non grabatuko duzu? Hemen Donostian, Elkarren. Bai. Bueno, zogute ona opa duzut, zuri eta zure bikote bidel, nola izan hau? Mikel. Mikel, mutua. Eta zuriak Mila esko, etortzea bat. Mila esker zuri, onbidatza. Eta bidaliko diago guga ikusle beste mutua. Agur! Agur!